Esnatu zerbitzua da Bizkaiko Foru Aldundiak ematen duen zerbitzu bat indarkeria matxista jasan duten biktimei arreta psikologikoa emoteko. Oso zerbitzu importantea da, oso importantea. Zerbitzu hori Bizkaiko Foru Aldundiak ematen du eskualdeka, eta gure eskualdean hasi zen ematen 2013an eta hasi zen ematen Ugao Mirabaiesen. Orain dela pare bat urte hasi ginen ikusten Arrigorriagako hainbat emakumeek zailtasunak zituztela zerbitzu hau jasotzeko motibo ezberdinengatik, baina baten bat aipatzearren, adibidez abusuko emakumeei oso zaila egiten zitzaien joatea oso urrun ikusten zuten herri batera eta askorentzat ez ezaguna. Orduan nahiago zuten adibidez Bilbora joatea, baina Bilbon arazoa zen 2 hilabeteko itxaron zerrendan zegoela. Beste arazoetako bat izan zen, Ugaon adibidez, soilik eskaintzen zala zerbitzu hau goizez. Eta hainbat emakumerentzako ere hori arazo bat zen, goizez lan egin behar zutelako adibidez. Eskualdeka ematen den zerbitzu bat, eta normalean ematen dela herriburu den, eskualdeko herriburua den tokian, ez? Horren harira hasi ginen datuak batzen, eta ikusi genuen, datuei erreparatuta, ez zeukala zentzu handirik emotean eta ez hemen. Izan ere, emakume zerbitzua jasotzen duten emakumeen erdia edo Arrigorriagatarrak zirela. Orduan, hasi ginen datuak batzen, eta datu horiek berdintasun teknikariak jaso zituen txosten batean. Eta behin txosten osoa ikusita, ikusi genuen zentzu handia zeukala diputazioari eskatzea zerbitzu hori Arrigorriagan eman behar zela. Gero bilera bat izan genuen diputazioarekin, hor ere izan genuen aukera eurei azaltzeko gure arrazoiak, eta orain dela gutxi beste bilera bat eduki dugu Oskar Sekorekin, diputazioko beste arduradun batekin, eta berretsi egin dugu gure eskaera. Nik ulertzen dut Ugaok defendatzea zerbitzua bertan emotea. Azkenean denok nahi dugu gure herriko emakumentzako gauzarik onena. Ez dut ulertzen oso ondo zalaparta hau nondik datorren, nik uste dut egin behar duguna dela datuak aztertu eta zerbitzua ahalik eta hoberena emon.